Jose Bikondoa, Gabon. Baizu gire. Zu Naparra, Legasarra, ala? Legasarra, bai. Baina Xuberoan bizizarena, Maulen. Mauroko azterrotan, bai. Aizu, eta egi, alda Mikele kontatu diguna, buruz behiki, mozten dituzula enborrak. Ba, zerbait olako idea botiteko, bai. Nondik heldu zaizu zuri enborrak buruz beti mozteko ideia hori? Torriz dietan horre burute pelikula eta amerikano ikusi nuen, eta japones batek tapatzen txela begiek eta entrenatzen. Eta torriz dieten burute nik zertuko ez jatola ezkorrakin mozten. Eta hola hasi nintzen, eta hola, 10 metrotan dauket mologatu eginezian, begik eta patute. 10 metrotan. Fenomeno bat ikusi dugu, txirrindulari fenomenoa, ea bere asmo hori betetzen duen, eta hasi da Jose lanean. Ba, ezpala aixe ateratzen dio. Bai, ateratzen dio. Zoizkoran ibiltzen atza, Xabier? Ze iruitzen zairi. Gutxi, esku horiekin gutxi. Bere ala botako du.